Unibertsoa. Behin bazan unibertsoa. Eta unibertsoan zeuden galaxia ezberdinak. Haietako bat zan eguzki sistema. Eguzki sisteman bazian sateliteak, asteroideak, eta bazian planetak baita ere. Bat, txikia, lurra. Lurrean bazian kolore marroiak, berdiak, urdinak, eta kolore marroia 5 kontinentetan zeon pixka banatuta. Eta haietako bat, Europa. Eta Europan herri pila bat. Eta txiki bat, guria, Euskal Herria. Eta Euskal Herria 7 probintziatan banatuta zeon. Eta probintzia haietako bat zan Gipuzkoa. Eta Gipuzkoan herri pila bat. Eta bat, Azpeitia, zuen herria. Azpeitian bazian etxiak eta kaliak eta eskolak, polikiroldegiak eta bazan, San Agustin izeneko kulturgune bat, leku hau. Eta San Agustin kulturgunean bazian jendiak, silak, mailak, eszenarioak, jirafak, pantaiak, musikariak, kontalariak. Ikusi dituzue jirafa eta otso zakurra hemen, zuek? Norbaitek? Benetakoa. Nik oain dala 4 egun esango nuke, baina gezurra da, 4 egunetan, oain dala 4 egun itxita zuelako koronavirusakin. Baina oain dala pare bat aste, hemen txe, areta hontan, hemen, hor, ikusi nituen jirafa eta otso zakur bat, hor txe. Igurtzi eta hortxe jarretzen zuten. Geatu nintzen begiak zaluta kieto parau norbaiten baten bila jutekotan igual laguntza eskatzia ero, baina hain zeuden lasai, keston jakiminanakan bakeatu nintzala. Hasieran, pum, eta jendia notxak eta kafeteriko kafiak eta komuneko paseuak eta esun ezer entzuten. Baina poliki, zarata guztiak txikitzen juntzian eta nire pum, ere bai. Nazkantia, gaiztua, ze gertatzen da? Ze gertatukoa ba? Ne launakin asarratu naizela. Gertatutakoakin sutu intzea. Bai, hainbeste sutu naiz gainea, joingo jotela, bai. Zuk esango jazu, ez da jo behar, danok bakian egon, barkamena eskatu. Baina ez, joingo jot. Minduta zaude? Ez, minduta ez, naona da, serre, kabreatuta, amorratuta nao. Ni ezin nintzela beakin jolastu. Hoxe saltzian, beak, nei. Hoi esan zizun eta ez zitzaizun bat ere gustatu? Gustatu? A ber, zer galdera da hoi? Ba ez, zitzaten gustatu bat ere ez, klaro. Zu aserratu eta amorratu intzinean jolastu nahi zenulako. Ba bai, beira, jolastu nahi nun, baina bakizu, ja ez naiz gehiago jolastuko behakin. Ez gaur, ez bihar, eta ez inoiz, izurra dadila. Ta zure ez, ezta? Indiana eta gero, etxea behakin jolastuko, ezta? Ja, zuke ez tesun eseitu ezer pasa ezpalitz bezala, ezta? Ba ez, eske gaizkin du, nirak eta razoia. Ni ondona bilta, beha gaizki da bil. Ja. Nola bait, danantzako lekua daun talde bat nahiko zenuke? Ba bai. Ez dezu, konprenditzen igual, zu jolastia nahi izan da beak ez esatia. Ba ez zer ulertzen, ez.
Eta nahiko zenuke jakin bere arrazoiak edo zeatik edo. Ba, bai. Eta zein zenezake edo zein nahi dezu? Ba, ez dakit. Igual galdetu ingo jot. Ba, eharra. Eta jolasten zaitu nahi dezu? Ez, oain ez dut nahi jolasten zaitu. Hemen txegetuko naiz. Ai, nere txikia. Ay, mi pequeña flor. Ay, nere chiquitilla. Ay, mi pequeña flor. Ez denean zure egun onena, bakarrik sentitzen zarenean, haserreta hilota zaudenean, etxe gabe sentitzen zarenean, ai, nere txikia. Ai, mi pequeña flor. Ai, nere txikia. Mi pequeña flor. Otxo zakurra razoiaren bila, segurtasun ta kontrolaren bila, onena izan nahi duzunean, arrastaka maitasun beharrean, ai, nere txikia. Ai, mi pequeña flor. Ai, nere txikia. Tani antxe, zur eta lur, jirafa eta otxozakurraiei begira. Eta berriz hasi zian, kafeteriko zaratak eta jendian zaratak, eta nire tuntun. Esateute, txutxumutxuek, jirafa eta otxozakurra ez diala benetako jirafa eta otxozakurra animaliak. Esateute, igual diala, bi irakasle alkarrekin izketan, edo bi ikasle, edo irakasle eta ikasle bat, edo igual zutani, edo nita zu. Eoare gehiago, esateute igual dela pertsona bakarra bere baitan hitzeiten, bere buruakin. Esateute, txutxumutxuak jirafa eta otxozakurra ez diala benetako jirafa eta otxozakurra animaliak. Esateute, gure baitako indarrak diala, gure energia, gure bizirauteko indarra, nolabait gure buruari, besteari, munduari eta unibertsoari begiratzeko modu bat edo. Hori esate dute. Eguerdion, eta ongi etorria denoi. Bai hemen zaudetenoi, bai etxetik streaming bidez gaurko emanaldi aurkezpen hau jarraitzen aizaten guztioi. Jirafa hizkuntza liburuaren aurkezpena dugu, gaur, nerearen bigarren liburuaren aurkezpena, eta nik uste dut jirafa eta otxozakurro horren historia entzun da gero, gure barruan ote dagon, ez dagon, hori dena arakatzeko unea iritsi dela, Nerea Mendizabalekin.
Nerea, geko gea? Bai. Zemuz, Nerea? Ura eraman berrian, bihotzak pun. Irauten dula horrek, Bai. Eta gustora, emozionauta. Ba, bueno, ja jende aurrean, ez? Aurkezteko eguna jatzean, eukitzean, bueno, estimulo horrekin. Orain dela 2 urte, Nerea bere ume txikia besapean hartuta etorri zitzaigun, eta orain, 2. kumearekin, Jirafa hizkuntza izeneko liburu txukun honekin. Badira urte desente, Nereak urte desente daramatzazu Nerea, komunikazio ez bortitzaren mundu honetan, jirafarekin eta 8 zakur horrekin tartean, txotxongilak egiten, bi hoien buruka hoietan, eta irakaslekin, familiekin, gurasoekin, umeekin, komunikazio ez bortitza lantzen, hori da aurreko liburuaren eta liburu honen oinarria ere. Nerea, nolatan 2. kume hau? Bueno, esan dezun bezala, azken urtetan, ez da? Gurasoekin eta irakasleekin, ikastetxe desberdinetatik ere, pasatzen abien honetan, bueno, bai ikusi dut, ez? Irakaslegoak ere behartzula olako euskarri bat, eta, bueno, aukera, bizitzak aurkerak, ez? Presentatzen nahi zaizkit. Eta pixkat hortikan, konfinamentu garaian ere online formatura ere pasaginan, eta horrek ere animau nindun, nolabait ikasturte hontako, irakaslei ere ikastaro bat eskaintzea online izango zena. Eta hortikan, bai zuzeneko konexioiekin, baita grabazioekin, eta esan, eta zatik ez dokumentutxo baten baita ere irakasleek ikasleekin praktikan jartzeko proposamen edo dinamika batzuk ere horrekin osautako ikastaro batekin hain nintzen, ikasikoekin, zeekin harremanetan jarri nintzen, pixkat hori martxan jartzeko. Eta, udara hartu nun, ikastaro horren edo batez dinamika hauek rekopilatzen eta, sortzen eta lako nasketa bat egiten. Eta kontua izan zen, guztuan bukaeran, justu astelenian zurekin bilera ingo genuen hortan, hartu nun udaran lanean ibili nintzen dokumentu hori, eta esan nahi ama. Nerea, hau ez da dokumentua, hau liburua do, eta jain da do gaina. Neu sorprenditu nintzen, ze, garitu nintzen hor lanean, ez nun hartu horren dimentsioan, ez da, kontzientzia. Eta hortik... Konturatzeak orduan? Bai, lehenengo liburuan, kontan nun nolako ardunaldi eta erditze luze eta gogorra bizitu nun. Eta hau berriz, entera horrez naizin, aurdun neonikan. Esatu dugu, ardunaldi guztik, eta erditze guztik desberdina diala. Bai, eta kurioso izan da, pixkat, erditze neonian jabetzia aurdun nahola, ez? Dela, denbora litxo bat ezateri joan lagun batei, bai, ustekabeko ordunaldia izan da, baina berdin maiteko etu mehaure, ez? Eta lan emango gudu ere. Eta izena, Jirafa hizkuntza. Nondik etorri da izen hori? Bueno, komunikazio bortitza Marshall Rosenberg, autorea, eta ja batzuk, entzabetenak ere sautzen dezue, modelo honen nundinoakoa. Eta, Marshallek 2 animali erabili zituen. Nolabait ezberdintzeko komunikazio bortitza eta ez bortitza. Bortitzaren simbolo bezala, metafora bezala, animali bat aukera uzuntzala txakala edo otzo txakur moduko hau, ez? Nolabait, animali bezala ez talako oso altua, bajua esango nuke gehiago. Eta, topatzeitun zailtasun edo adversidade horien aurrean, bere biziraupena bermatzeko, bere modua dauzka txakalak, ez da? Zailtasun ematen aurrean, zaka edo zaunka edo eraso egin dezak, ez da? Edo aurretik datorrena handigi baldin bada edo gehiegi baldin bada, ere, gure egunerokotasunean, topatzen jugunean gauzak arriskuak edo gauzak ez dikoaz dela, guztako litzei guken bezala, guk ere badauzkau gure moduak, gure biziraupen hortako, eta gure moduak izan hori dira, zaunka edo hortzako horiek, ez? Epaitzea, eta esigitzea, eta mehatxuak, eta zigorrak, eta, bakoitzak errun, sentiarazten, eta, estilo hori izango nuke, dala guk ere eraso egiteko, edo
ospa egiteko ere batzutan, ez da? Ez ikusi joan egiten, eta ez hausartzen, eta itxilik egoten esan zoz esan egitenean, eta, bai? Beraz, nolabait komunikazio bortitza irudikatzeko txakala erabilizun bezala Marshallek, komunikazio ez bortitzerako lepaluze aukera uzun. Ez ezer alde eta kontra zeukalako animaleuekin, baina, bueno, laguntze zion bere ezagurriak nolabait, berak egin nahi zuen lotura hori egiten, ez? Eta, bueno, badano dakigu, lepaluzeak, bueno, izugarrizko altura daukala, eta altura hontatik perspektiba zabal badaka, distantzia hartzen laguntze jona, eta hemengo antenatxo hauek ere uinak, perzibitzen laguntze jo, bueno, zoze pasatzen nahi zait, bai? Edo horrin guruan ere, gertatzen nahi danan uinak jasotzen laguntze izkio, eta beraz kurioso, ze animale guztietan bihotzik handiena dakana jirafa hemen da. Bombea behar ditukolako bihotzak oso fuerte, odola goraino iritsi dakion, ez? Orduan, hortik, Marshallek nolabait bihotzetik bihotzerako hizkuntza azaldu nahi zuen, ez da, bere modeloakin, eta hortikan, bihotzetik egindako zera hori, ez da, metafora hori aurkitu zuen lepaluziakin. Eta hau, gizakion hizkuntza pasatzen deunean ere, ez da, eta gizakiok ere gaudenean, egoeren aurrean perspektiba zabal batekin, perzibitzeko kapazitateakin, eta bihotzetik aritze geanean, orduan gure helburua ez da izaten pertsona hori aldauna izatea, edo egoera hori aldatzea baizikan bat egitea, edo ulertzea ze gertatzen nahi zaiten, o ze gertatzen nahi zaion, eta hortikan, konfiantza osoakin, soluzio dirtinbide edo egoera horrei, topau halko dioula, denok ere ondo egoteko mogun bat, ez da? Hortik dator komunikazioz bortitza edo jirafa hizkuntza, nolabait, komunikazioz bortitzen oinarrituta bihotzetik egingo genuke lenguai hortaz aigea. Eta bortitza eta ez bortitzaren artean liburu honien indarra ematen zaio ez bortitzari noski. Nerea, ia konturatu gabeko haurdunaldia izan dela aipatu duzu, baina nolako izan da lan prozesu hori, aipatu duzu udaran aritu zarela, onlineko formazio hori prestatu bitar lan hori egiten, aurrekoan lantalde zabal bat aipatzen zenuen, oraingoan nolako izan da prozesua? Baina ere, lehenengo parte bat badao, ni neu bakarrikan, aritzen naizena, eta gero ondoren, zorionez, jende, asko laguntziaten jende zingurautan hau, eta, lehenengo aipatu nahiko nuke Lierni Arrieta, ze justu liburuan aipatzea astu izait, olako gauza gertatzea, idazteian, debetzita gero, aztu zeitela sartzea eskertzatan, ez da? Lierni izan zen, oaindikan, liburua egiteko ideik ez naukanian liburua izango zana, dokumentua rebisatzen, eta bere impresioak eta bere ekarpenak eman zizkan pertsona izan zen. Ondoren ja ikusi nunean, hau ja liburua da, Urko Kolomo ere, anoetako irakaslea, eta berak, urtetan, ez da, lanketa hontan ja murgilduta, pasan nion baita ere, bere iritzia eta bere ekarpena jasotzeko. Eta, oso ekarpen berezia izan zen, bere partetikan, ze kompetentzietarako, irakaslei eskatzen zaizkien zeharkako kompetentzi, hoietarako loturak egiteak asko lagundu zezakeela, esan zin, eta hori egiten lagundu zian, ez da, horko. Ondoren, Eli ere, guraso eskolatan ere urtetan dabil nerekin, ez da, Eli Trojala, urteetan, ez da, guraso bezala lanketa egiten, eta beste nere lan proiektutan ere euskeratzeko orrazketak eta txukunketak eta egiten ere lagundu izan egiten bezala, oingoan ere eskusaltasun handiakin, horri bilida, liburu hau ere txukuntzen, ez da. Erderaz, gaztelerazko liburua ere, zalantzaukinu, baina, indado hau, eta ebango dio baitara aukera, eta hortarako, lehendabizi, alderdi mekanikoan Jon Gomez izan zen itzulketa mekanikoa intzuna, eta gero nola ez, nire ize Luisa Bartzelonakoa besarka da dialtze jotze badakit
pantailaz beste jarraitzen nahiko ala, berak ere bere prestutasun eta kariño guztiakin, hor aritu da gaztelerazko itzulketa ere zuzentzen, ez da? Eta hortik aparte, liburu hontan ere, beste proiektutan ere, erabilituten irudiak Olatz Aguadok, azpeitiarrak, sortu ditun, irudi niretzako olako xamurroiekin liburu hontarako ere erabiltzeko egokiak ikusitut, eta azala ere, berak sortu du, liburuen azala. Eta maketazioan, lehenoko esperientzia ere oso atsegina izan nun, Bixente Davilakin, berai ere pantailaz beste dengoala esarkada bat, berakin ere lankena oso erraxa eta eramangarria egin zait, kasu honetan ere. Eta gero imprentalanetan, Nuriakin, Euskal Imprik aurrekoan bezala, Euskal Imprikin. Famili zabal bat. Eta un lujo bada, privilegio bada, ez da olako jendia zingura egotea, zebenetan gero lanean ikustea, ez da? Beraz, teula, bakoitzak egiteun azi horrek, ez da? Pentsatzen dut, liburua, interesa duen guztiarentzako egokia izango dela, komunikazio bortzitzen sakondu nahi durenentzako edo gauzak praktikan jarri nahi diturenentzako, baina hemen azalean agertzen da bezala, jirafa hizkuntzak ikasleekin egiteko proposamenak daude. Irakaslei zuzenduta dago, aipatu duzu, Anoetako irakasleak aritu zela, norentza dago bideratua liburuan erea? Liburuaren nire burua, liburu hau edo dokumentu hau itera initzanean irakasleentzako eta ikastetxean ikasleekin praktikan jartzeko ariketen liburu bezala sortu nuen, ezta? Batez, bat ikasleek ere gai hauek lantzen aritzea hauekin, ikasleen begira ere oso lagungarri izan zitekelakoan, baina baita ere, irakaslegoak ere praktikatzeko behar ditugulako gure espazioak, eta iruditzen zait ikasleekin batea elkarrekin ikasten ere juteko aukera politia izan zitekela. Orduan, lehenengoz irakasleak daude, baina aurreko liburuan ere, elkarrekin hazi liburuan, gurasoentzako idatzi balimanun ere, bazeon irakasle asko, liburu hori baita ere, ez da eduki aldetik eta aldetik, gauza asko ere estrapolatzen edo erabiltzeko egokia izan daitekeen bezala, kasu honetan ere, dinamika asko, familietan ere, egokitu eta erabili ahalko litzateke, ez da, hasiera baten familientzako ez badet pentsatu ere. Eta pixkat horri hauek aletzen hasietan ere, labur bada ere, ze aurkituko dugu liburu honen horri aldetan? Zein da mamia edukia? Hasieran zatitxo bat dago, motz-motza, komunikazioz bortitzeko, eduki basiko horietan, adibide batekin, komunikazioz bortitza ezagutu edo ez ezagutu, pixkat testu inguruetan kokatzen laguntzeko, ez da? Baina ondoren liburu guztia horri bakoitza fitxa bat da, eta fitxa hortan, edo proposamen bat, edo dinamika desberdinak jasotzen dira, ez da? Fitxa hortan, badago baita, ze ekintza mota izangoan, ze adinentzako gomendatzen dan, ze hori gero, irikile izan daik, ez da? Baina gomendio bat bada horren inguruan, ze material berko litzazketeken dinamika hori aurrera emateko, eta ondoren, helburuak eta dinamika horrekin landuko liaken helburuak eta lehen osan duten bezala, kompetentziak, ez da? Ze kompetentzi landuko die, dinamika horrekin, zeharkako kompetentzi horietan, batez ere, hemen dauden dinamikak, elkarbizitzako kompetentziekin lotuta dengo dira, edo izaten ikasteko kompetentziekin, ez da? Orduan, horiek ere bakoitzak bere zenbakitsuak eta bere gauzak dauzka, lantzen diren gauzak ere aspektu desberdinak izan dituzkelako, eta, ondoren saltzea dinamika nondik noa edo zer prozedura, ez da? Nola izango zen. Eta dinamizko horiek nolabait, gaika edo pixkat antolatu dituzu. Bat badago, gune seguruak izeneko dinamika, alegiak komunikazioz bortitza lantzeko, sortu behar delako alako gune edo espazio batzuk sortzea komeni dela, ez dela agertzen hor, baldintza batzuk edo behar direla, ez da? Nik esango nuke ez komunikazio ez bortitza lantzeko, baizik ikastetxean seguru eoteko. Elkarbizitzarako. Eta ikasteko, espazio seguru bat behar da, ez da? Espazio segurua fizikoki batetikan, izan daiteke, baina emozionalki ere. Orduan, dinamika batzuk, badaude fizikoki espazio bat, gelan, txoko bat prestatzea, non bai ikasleak, baina baita ere irakasleak ere, behar deunean, txoko horta juteko aukera izango etena, ez da?
Txoko hortan, aurkitu itzazketenak, lasaitzea behar detenean, edo ondo ezen badakatenean, edo gatazka bat, neuki bat norbaitekin, area junei bat, edo inkluso pertsona horrekin junei bat, han ere zerbait, dialogotzeko, edo konpontzeko, edo zerbait, ezta? Baina bestela, han eoteko orduan ere, nik ustetan txoko hortan material batzuk eukitzea, emozioen, edo beharren kartak, edo lasaigarriak edo deskargarako gauzak edo batzutan, ez da, marrazkiekin edo gauzekin espresatzeak ere lagundu dezake, edo musika, nik uste musikak ere, ez da, ikasle bakoitzak edo irakasleek ere bere gure kolekzio bat ekiko, musika honekin, relaja egiten naiz, edo boste honek motibo egiten dut, eta jartzen hau, eta ez da, eguneko segun ze momentutan, zestotan nahon eta zer lagunduko liaken, bazatik anez horrea jun. Gela barruko txoko bezala, edo ikastetxetan ere gela bat prestatzea, hau Marxalek esatezun, gela bat egotea, komuniko gela ikastetxe bakoitzean, pertsona batek, gelan egotea ezindunean, edo ez dagokionean, momentu hortan horre egotea, beste espazio bat, han ere, egon ditekela, eta han, heldu edo irakasle bat ere hori, ez da, akogitzen eta jasoko lukena. Beraz, alderdi fisikoa, izango litzake, prestatzea, txoko bat, baina beste emozionala ere, ikasleekin ere, proposamenekin sortu ezakegulako, ez da, zer nola nahi deu funtzionatzea gure gelak ikasturte hontan, ze modutara nahi deu funtzionatzea, ze arau, edo arau horiek, edo funtzionatzeko modu honek, ez badu betetzen, nola nahi deu baitare hori kudeatzea, hori gertatzean, hori gertaukoa, ilusio horioa da, pentsatzea, beti araudanak beteko txugula, bai heldu eta bai aurrak. Ez, hori gertatzean, zein godeu, nola nahi deu, prozeditza, hortarako izango zen espazio edo gune segurua, ez? Eta hori gune seguruena, handia puntu bezala, gero beste gai batzuk aipatzen dira, denetan ere, fitxak aipatu dituzu, denetan daude jolas proposamenak. Modu, material desberdinekin, egiteko moduko dinamikak edo prozedurak dira, ez da nerea? Bai, bitu, nik uste jolasa ere, beharrezkoa edo lagungarri dela ez da gai hauek lantzak orduan. Orduan, proposamen batzuk badaude, nolabait alderdi ludikotikan eta beste batzuk sakonagoak dianak, ez da? Batzuk, minutu eskasekin gelan sartu edo irtetzeako, saioa bukatzeako, minutu erdi batekin inkluso indezakeguna. Venga, nola gaude momentu honetan, ez da? Danok batea mimika zehingo deu gestua, bale? Eta danok batea gesto hori egiten, igan gonbidatzen, beira barrura nola zauden. Eta horrekin ere irakasleak hartu dezake perspektiba bat. Saioa bukatzetean bakoitzian ikaslia dana daude, hola ez, honek ere ze pentsatu emango dit, edo zer bideratzeko informazio emango dit. Eta hori minutu erdi batekin nahikoa dut, ezta? Beraz, batzuk izango dira alderdi hortatik, eta beste batzuk, ezagutzen ditugun zerakin ere inditezkenak, ez da? Etzaitzen dian jolasakin, bikoteak bilatzea emintziozka zein da zein, kineskien edo ezagutzen duen. Ezagutzen dian horiek, eta beste batzuk egokitu ditut, bingoa ere emozioekin, edo beharrekin, edo horrelako jolasak egiten, ez da? Beste gauzat baita ikusi duguna liburuan, ebakigarriak. Hori, esplikatuz. Ebakigarriak rekortables esan nahi du, porque nahi ere kosta egite zait. Esperaz. Ebakigarriak, lepa luze eta txakalaren zeak daude, ez da, rekortable edo ebakigarri horiek, diadema modura egin ditzazkeunak, ez da, holako tira bat hori moztu, fotokopia hau eta ikasle bakoitzak ez da bere diadema eukitzeko, ze helburua izan daiteke, holako, diademotxo batzuk sortzea. Bai, entzutea? Bai, bestela. Momentuz bai. Kontua izango zen, ikasle bakoitzak ere diadematxo hauek eukitzea, ze diademaz aparte baita ere inditzazkegu lepokoak edo daduak edo material desberdinak sortzeko gonbitea dago baita ere. Baina diadema konkretu hauekin, nik uste jokua emate ondula baita praktikatzeko bai txakal hizkuntza eta jirafa hizkuntza, ez da? Ze,
diadema hauekin proposamenetako bat, eta nik helduekin ere egiten detena, baina ikasleekin ere, ondo jutea, entzuteko, egoera bat entzuteko 4 modu desberdinak praktikatzea, ezta? Hau, justu aste honetan, erdi mailako zikloko ikasleekin goiz oso bat eta proposamen hau egin genuen, ezta? Taldeka osatu zen, aukera egoera bat olatzea izena gustoko, eta kutioz izan zen, ze bat oso errepikakorra, gertatzen dena uste gelatan dela, batek esan zuen, eske lantaldien galdunean batek inberduna ez duiten, eta orduan, eta egoera hori hartu zuten, talde horrek, entzuteko 4 modu horiek praktikatzeko, ezta? Eta, ikasleetako hauetako batek, jarri zuen, belarriak diadema jarrita, belarriak kanpoaldea, eta orduan erasoa kanpora botatzen zuen, ezta? Eta ikasleak gaztezian, eske, kriston arpeia daka, tipa hone, porque eske, gelditu ginean, bere partien gozula, eta gaur, eta ingabe daka, eta beti igual gaina, eske, honek ez du baina zer reiten, beti bestia kargau berdeu, eta nik janazkan indanao, ze usteu horrek, eske, ez da eskuideikan, oize, oinkuki berdeu, bere partia, beti bezala, joder, Ira, nik egin ez jarriko, pertsona honekin lantaldian, eta irakasleak nahi duen zango, baina nik ez detingo. Sartzen hor, gaina esaten zuen batzen. Gainako guan bateait, eskuela menpapelaukoet, danak ondo zautzeko tipa unolakua dan, eta... Bueno, sartu zan papelean, eta... Ondoren, beste pertsona batek, eman genion diadema, baina belarriak, txakalan belarriak, barrukaldea, bale? Eta barrukaldea jarrita, erasoa gure gana dihoa. Eta arduan, sartu zen pertsona hau, eta azte zen, joder, eske, pertsona nahi izan inbernilloke, baina nahi zatreiten ez errezaten, porque eske ez dakit, nola jarrikoan ezango iten, eske kobarde ba naiz. Beti igual, beti nahi zastrebitzen. Baina, klar, batzutan esaten juten, eta... Eta, oin nik inberkoet hau dena, holako tonta naizelako, klaro. Bai, txakalak, bi aldeta, bileta eukitze dugu, eta egoera hau, berdina izan da ere, oso erantzun desberdinak jarritzazket ez da. Beste ikasle batei, eman genion, jirafa, belarriak, eta kasu honetan, belarriak lehenengo gonbida hori joan barrukaldea jartzea, ez da. Eta barrukaldea jartzen dianean, lepa luzeak laguntze digu, atentzioa jartzen, oain egoera gertatzen nahi zaitela, nola nao ni. Nola sentitzen naiz, ze berdet, ze pasatzen nahi da hemen, bai? Eta orduan ikasle hau jarri zen, eta zetetzen, eske pertsona honek, klaro, lan hau, oin esateu, beak ez du lain, bere partia, eta ni, keston kabre bakin, porque eske ni nota honatea nahi dut. Iruditzen zait honek, bate askoz gehiago irikiko izkitela, nire etorkizunako, eta ni nota honakata nahi jut. Eta nire eskuta nahi dut, haula izan dain. Eta hortaz aparte, iruditzen zait baita, lantaldian, bakoitza bere partia gehitiak, lantaldiai bere zentzua emate jola. Eta, klaro, haula izitzateakin, frustra hoiten hau. Eta... jarri zan pentsako horrela, eta eske uste tordia baita, ikasi nahi detela, egoera hauek kudeatzen bestera batea. Porque, kriston impotentzia sentitzet, zozezan nahi testetzateakin, eta egoera hauek ikasi nahi juz gestionatzen bestera batea. Bueno, oso irakurgai desberdina, hemen ditikoan honea, eta azkeneko ikasle bat galitezan, eta ikasle honek belarriak kanpora jarri gentzkion, ze orduan lepa luzeak laguntzen dio, atentzio guztia jartzen, eta beste honei ze pasatzen ote zaio, gelditu zen, gelditu ginean bere partin guzula, eta ez duin, ze pasatzen ote zaio. Eta lehengo gauza, ikasle batek, justu hau jarrizuna gainazion goizitik nola, hostilako bat emango jot, eta... Jarri zuen, formatu eta jarri zaina zen, eski igual,
igual gaizki pasatzen nahi da ikaslea, o igual familian, obea pertsonalki igual ez da ondo pasatzen nahi, eta igual nahi du hori ere ulertzia eta apoioa ematia. Eta ondoren, gero, zehagi jokin, ez da hipotesi jokin, hasi ginen ikusten, eta igual, zeinak igual, balan horiteko, proiektu horiteko, ez da motibauta, edo igual pentsatzen beha ez dela gai, eta zaila itzaio, justamente hori, eta bere buruakin konfiantza gehiago, edo laguntza ere behar izan dezake. Edo igual ez, igual oso, mira, eski baina artere, nik gelditzen zenion nik ingoetela baino, ez dunean egiten pertsona horrek, taldiak atera du aurrea, eta konfiatzeu taldiak egoera hori, bidera ukula, biak parte hori ingabe, bale? Eta konfiantzaz dago taldiakin, eta taldiakin dezakenakin. Lau modu desberdin ikusi genitun, eta ikuste lau modu hauekin jabetzen nola txakalak emandako informazio hau eraldau itzuli, traduzio bat egin, eta oso modu desberdinean zeukala ez da. Formatzaio bat gazteleraz, entzun izan egona, eta esatuna, vamos a convertir la mierda en compost. Itzulpen traduzio hau egitea, nolabait, komposta edo abono horta iristeko materia prima hori beharrezkoa deulako. Eta horretik, txakala ez da zerbait gaizkia idana, eta hau ez litzakena inber, baizikan, honi entzun, honi lekua eman, eta hemendikan guazen pauso gehiago ematea, bale? Orduan, diademak otan laundu baitzake. Ongarri dira, dudari gabe, bai. Nerea, hor beste kuriosidade pare bat ere bai, kariñograma eta beharren dieta. Zer di horiek? Hau, gurasoen liburuan ere base hon. Kariñograma, bera da, kariñoa espresatzeko edo manifestatzeko zea bat ez da, protesto bat. Momentu askotan, zerbait, ez da, igual zozerre molestau indit, eta molestu egiten horren aurrean zerroze eskabin ediot pertsona batei, edo, damututa nago, zozer nola indeten oze paso zaiten, eta damu hori edo sentitzetena ere, sentitzet esan nahi diot. Eta hor, behaira zenbat aliz ez da, eta aurrekin eta gaztekin, eska barkamena, eman eskarrik asko. Modu horta, aritze ganean, nola bait badago kariñograma hortan, lau modu hauek, ez da, eskerrak emaiko zoriontzeko, edo zerbait molestau eta eskau nahi bali madet, edo sentipen horiek esan dituteneako, lako txandilloi edo gidoitxo bat, ez da, hauek ere praktikatzeko. Eta beharren dieta. Beharren dieta ere, gizaki bezala behar unibertsalak dazkau, maitasuna, ulertu izatea, apoioa, konfiantza, hoiekin batzuk hartu ditut, gero bakoitzak berak inditzak, baina honelako registro bat osatzen da egunero erabilizak eguna edo asteko zerakin registro batekin. Eta orduan, hor emotikono atsegin edo desatseginen pegatinekin, laukitxo edo kasillero horietan jartzea dauka, gaur nere apoio beharra, laguntza beharra nola eukidet, eta emotiko politia balimado, basen nahi du, eta horrek pretesto bat eman dezake baita ere guztuko, eta ze pasada noiz jaso ezu laguntza hori edo, noiz zein eman diozu laguntza, kontente hoteko, edo, konfiantzaren, beraka balima dao, hortaz ere jabetzeko, ez? Eta hau ikusten balima dago, astean, 7 egunetik 5 egunetan, ikasle batek, aukeratzeko askatasuna, emotikono, desatxegina aukala, pista bat ematigu, horren inguruan ere behar bada zer egin dezakegulako, edo zerbait ekintzan bat, edo zerbait rebisatzea eskau dezakelako, ez da? Agerian uzten dula, ez da? Eta agerian taulo hori daukagun bezala, ere aldamenean, ezakegula. Nerea, amorrua, hori ere beti agertzen da, eskutatu nahi izaten dugun alderdi badalako, baina hor daukagu, onartu eta horri aurre egiteko, hobe dalako ez da, eta hori ere, gai hori ere agertzen da, liburuan. Prentza txarra daka, amorruak.
Bai? Baina, bueno, zukina egea pixka, Bai. hartzen edo. Bai, hombre, ez dakagu, amorruan formatuan, vale? Ez da modu errexian etortzen, ez da? Baina, klaro, segun ze interpretazio emate joan, desberdin bizitu ezak. Orduan, amorruakin ere, bai, badaude proposamen aktibatzeko, edo amorruaz, hauntxe bertan, ez da? Ze pentsatzen deu amorruaz, eto ze ikuspuntu daukau, eta hauek ere garbitzeko kreentzi edo uste hauek, nola bai, ez da? Eta, bueno, amorruakin ere, normalian kezkatze gaitu amorruak ateratzen duen moduak bestea mine egin dezakelako, edo beste batzutan inkluso, bai, baina eski min hartzen dunak ere ez da defendatzen, edo ez du berea ateatzen, orduan, horiei ere laguntzeko dinamikak egon daitezke antzerkien bitez bai, edo, bai, eta, bueno, nolabait gatazkak ere kudeau ditzazkegulako, amorruan atzean ere, ez da, gatazka horiek. Gatazkak kudeatzeko gainera jolasa proposatzen duzu, gatazkak ere prentsa oso ona ez du, eta gatazka jolasarekin lotze hori, nire hori nola iritsi zea lotura egitera. Bueno, fijau zaitez, hasieran zutani jolasa ere jolas modura, atera zan gatazken kudeaketako rekurso bat bezala, ez da? Eta gero horre bai, ez da, gatazkekin ere, jolastu ezakegulako. Igual gatazkan bertan sartutan honian, igual ez da proposena jolas egitea, bai? Ez da, hau momentu ze honenean ez da hon, eta hor igual sartu ezakegu, ez da? Baina berestela gatazkak ere hartu itzakegu ez propioak, hau da, ipui bat edo pelikularen zati bat jartzen deu, eta bukaera ez deu jarriko gatazka daun bukaera nola resolbitzen da, eta gatazka horietan ze onkurritzen zaigu, ze modu desberdin hon daitezke, eta jolastu ezakegu bukaera desberdinak sortzea, edo... Eta hauekin batera, prensa hoexo godun beste konzeptu bat autoestimuarena. Denok nahi degulako, bai gure seme-alabe, gure ikasleek, irakaslek ere autoestimo hori altu edukitzea, eta horren barruan ere proposamen interesgarriak egiten dituzu liburuan, Nerea. Bai, azkenean autoestima, esango nuke, norbea, estima, norbea, nola estimatzen da, nola maitatzen gea, nola onartzen naizen bezalakoa, ez? Orduan, dinamikak daude baita ere deskubritzeko, eta zein naiz ni. Ni naizen bezala gustatzeko edo onartzeko lehenengo zein naizen, jakin beharko dut, ez? Orduan, bueno, zein naizen hortan, bakarra naiz, berdina naiz eta bakarra naiz, berdina naiz, eta hor, bueno, marraztu ezakegu gure gorputzaren silueta bat, eta horren barruan sartu ditzazkegu amankomunean dauzkaunak esentzian gizaki danok dauzkan kualidadeak, bai? Baina gero, marraztu edo margotu ezakegu, frekuentzi edo norberaren, ez da, kapazideen arabera, gure indarguneak edo gure talentuak edo gure doaiak, eta hor marrazki desberdin hartengo du, parte bat berdinak gea, baina gero bakoitzak, bere, eta orduan marrazki hortan ere marrazki denak desberdinak irtengo dira, seguru, bai? Orduan horrekin lotuta ere, zuaitza eta izarra eta lorea, eta nolabait norbere doaiak edo deskubritzen joteko, eta besteenak ere deskubritzen laguntzeko, ez da? Azken finean, bai gai desberdinak aipatu ditugu, denak dira oso proposamen praktikoak, egingarri, egunerokotasunean txertatu daitezkenak, sakonago edo arinago esan dugun bezala, baina oso proposamen praktikoak, martxan jarri daitezkenak, gela batean, eskolan, etxean, hori da, liburu honen, altxorra edo sekretua, Nerea iruditzen zaizu barrutik ikusten badugu, baino irudietan bideo bidez, liburua. Bai, justu handiz, aber lortzeten, zehuk jarri zein nabil. Eta bideoan hartzeko moitu behar naiz. Jazta? Bai. Vale, karrik asko. Buruak esaten dit irabazi edo galdu, txakalean ari naiz, arrazoia behar du,
Epaitu kritikatu, zigortu edo aldatu, bete nahian nabilen, altxorra ezagutu. Ta ez da ona ez da txarra, ez da zuzena ez okerra. Kaka konpost bihurtzea da. Burutik bihotzera bidea bateratu, jirafak bihotzaren hizkuntza nahi gaitu. Bestearen mundua jakin minez begitu, denon ongizatea eredua bihurtu. Ta ez da ona ez da txarra, ez da zuzena ez okerra, kaka konpost bihurtzea da. Gandago jirafak ulertuko algaitu, gugandagon txakala goxo hartuko aldu. Ta beste jirafak ezin bagaitu hartu, begiak irekita inguruan topatu. Ta ez da ona ez da txarra, ez da zuzena ez okerra, kaka konpost bihurtzea da. Ta ez da ona ez da txarra, ez da zuzena ez okerra, kaka konpost bihurtzea da. Polita, Nerea! Pasa aurrea. Ez que beti etortzen naiz. Bueno, Nerea nun, pituxan. Leku bat ingoet, importaz bazaizu, Moldau zure dena. Naiztela. Bai. Bueno, es que, a ver, Nerea, barkatu, Ba, claro, nik dena daukat. Txoin, aparkatu behar dut, claro, es que ez da broma, osea, gero ez da gauza gehiago behar dira, Nerean atzatik ibiltzeko. Aurrena, zea, maijolasa, bale, guai, nere poltsa, hola, gio, bueno, APP-a nada, oi muy bien. Kao, liburua, venga, ba, pituxa, ja, bale, guai, oso ondo, oain beste liburu bat. Ta gainera, esan du nahi gabe erditu dula, ni baizpere maleta ondila ekarri ja. Gida falta zaizu? Gida. Arantxa, gida bat, mesedez. Bale, gero. Nerea, garestia teatzen azazea, Bueno, claro, gainera bat esateu nahi gabe erditu dula, zu. Osea, liburu bat, rap. Ala, venga. Claro, nik ustet, bueno, teoria badakat, Nerea. Kontatuko izut. Bai. A ber, Nerea pentsatu zuen, txika. Ja, liburua nahi gabe atea zaitela, pues fundamentuzko aurkezpen bat prestatuko. Ez inauterik, ez parrandaik, ez ezer esan du, komo, nik liburu bat idatzi eta aurkezpen bat ingoet. Hombre, a ber, hau liburu baten aurkezpena, hombre, pues pixket kamuflatua irututza. Ipuin kontaketa, musika, kantua, txistua, gitarra, a ber. Gero, pues hori galderatxo batu. Baina benetan, a ber, Nerea, gure arten, benetan zu parrandako gogua dakazula. Hola, eta gainera.
A ber, gaur ez alda inauterik. Ez aldia inauterik. Pues, a ber, zeinen nahi du mozorrotu. Pues lasai. Zeren, claro, ni rekortablek etxetik ekarritut. Ez maleta hundikoa berdet. Bai, pixketan pasta. Ja, jirafa gaixua. Kusten! Bueno, liburua benetan esate izuet aitzaki hutsa dela. Osea, igandetako inauterik diala, ez? Pues zuk hartzezu liburua, gaur atxaldeako baukeu plana denek, etxian, Bale, inauteri diala, mesedez. Ordun, eske guai dao, bai, eske oso guai dao, zezu jartzezu, no? Eta ordun, jutetzea etxea. Pues liburu honekin denetatik plana dakazu, ja, osatuta prest total, 10 txeneon berda. Pues ordun jartzezea eskulanak iten, eskolan, aizu. Pero, a ver, irakaslentzako benetan kriston tresna da, Osea, zuk hartzezu fotokopia batzukin, venga, danak eskulanak iten. Venga, eskulanetan, eta goin zingo dugu, venga, dekoratuko dugela. Venga, alegria. Hau aurrezkuntzan itea, baino ja DBH-en, bueno, txoioa. Nik uste ikasle kasiko diala irakaslei liburua oparitzen. Hombre, a ver, bueno, irakaslek nik benetan empatizatze eta asko irakaslekin, naiz, baina, klaro, etxen umek dazkanak baki, zer da hon. A ber, ordu nik imaginatzet biderramar, danakor gela batian sartuta esatezu, ostras, klaro, gero kritikatzeia asko, osea, jartzen gea gurasok parken. Hombre, zenei gustatu zait, hau, inciso, esan dezutenen, hauek bik, eske, ez dia bik, eske bat dia, osea, dia nola Pepito Grillo eta ukitzen ditu, pues, hola bezala. Ordun, gurasok, no, jartzen, eske, karo, kostatze zaigu. Tarteka etortzen da gurason bat, hola, nereakin ibilidana, igual jaumek handituta azkana, eta ez dago hor, eta esaten du. Bueno, eske irakaslek ere, klaro, aldutena egiten dute, eta zu, ja, klaro, gero hilabeteko porrak, eta zesol, bueno, orduan ni etorri naiz gaur pixkat irakaslekin empatizatzea. Ze, hombre, garai baten, zen magisteritza oparitzen zizkizuten olako batzuk, baino ja, tipo betirako, porque zuri, osea, aiten zenun magisteritza oparitzen zizkizuten olako batzuk, baino ja, tipo betirako, erresa zan irakasle izatea. Oie, bueno, a ber, erresa, ikasi martzan tau, baino gero, oparitzen zizkizun zure belarriak, o tatuatu igual, Bueno, eta orduan ja, aizu, pues bizitza pasatzen zen hemen goran, etxeko lanak ez ditu, hola, bueno, pues esan nahi zaila, zu bazen eukan zure liburua, venga, dale, egunero, taia. Claro, iritsi da, pues evoluzioa eskole, bueno, venga, va. Evoluzioa eskoleta iritsi da, eta ordu noain irakaslei esate, pues hori ez, empatia, bakoitzaren, hau eskatuko nieke gurasoi, mesedez, iriki kompetentzien horrilla, que me río yo. Osea, honetako inbiar da ikastaroa, bueno, nerea, esan nahi dut, nola dia, itxoinez, nik ez ditut ez da titulua ikasi. Oso zaila iruditzen zait. Elkar bizitzarako kompetentziak. Bueno, terrible. Izaten ikasteko kompetentzia. Hombre, eske ja ez eskatzen dioko eskolai. Izaten ikasteko kompetentzia. Hombre, hortako magisteritza ez, hortako bizitza guztia pasatzezu eta zuri ez dezu ikasten. Eta gainetikan gaixok daude hor, 20 pikoki eta bakoitzaiak utzi jozu.
izaten ikasten. Hala, venga! Aerozak erresirazte, Bueno, nereak. Batzuk ez. Bueno, orduan, nik erabaki bat hartuet, nerea. Izan nahi dut zure liburuko eranskina. Bueno, a ver. Bueno, nik esplikatzei zuet. 2 en 1 bat indet gaur. Osea, inauterik dia, ez? Norbaite bakize gehiodan gaur. Egitan. Bueno, itxoin, ni inauteri zalea nahi, zamurratuta. Orduan pentsatuet, nerea liburuan aurkezpenian iten badu nahi duna, nik ebai. Bueno, hau ez dago esan, aizu nerea. Liburua eta zedea noizko. Laizte. Ni ja, ez dakiko atzezean, dela 2 urte etorri nintzen, ebai. Eta esan nintun zede bat ateratzen. Atera ezu beste liburu bat, baina zedea, zen ja besti batzuk badaude hor, bai, urrena zedea. Etorriko naiz, aurkezpenean ni etorriko naiz, Igual dantzatzera eta guzti. Bueno, itxoin, esan dugu, gaur zer da? Hoi da, hemen maite binduik ez alda hor. Klaro, hain, venga, pentsatu, ez, sentitu, nerea, horre, hoxe, nik izan nahi dut zure komplemento bat, osea, liburuantzako, laguntza bat, irakaslentzat. Ez que falta, behar dute. Orduan, txoinem, aprotxatuz inauterik, esan dut pituxa, 2 por 1 bat ingo deu. Jungo gea aurkezpenea, eta, itxo, hau ez da dena, Gehiago daukat. Nor naiz! Ui, ezin ez zute asmatu guaili. Ai, venga, pituxa. Ez que ja urduritzen nahi. Txoin, a ber, asmatu behar da. Irakasle asko dagoela hemen, a ber. Arrapatze zue? Bai, bale. Txoin! Nor naiz! Ai, esker, hemen irakasle asko baino maitale gutxik uste ikutik, Bueno, orduan, nerea, ideia bat eukidet. Ni izango ziritzen. Orduan, demagun. Ez hor badaudela irakasle gaixok. Alduen aiten denak bezala, Osea, baino. Ez, a ber, irakasle bat dago hemendik? Altxa dezala eskua. Baki dotxatik xamarrak zeatela. Badaude bat baino tira. Ez dugu, bueno, igual zuek etzeate olako, baino nahiko oikoa izatea, no? Zuk jarri ezu lau. Nik ingo hain lau entzutek, baino espres eta irakaslekin. Ze ikaslekin egitea oso erresa da. Asko bizitu deu, baino irakaslek. Hor jartzei. Denbo guztin eski alperrutxa da, ez ditu iniz, etxokulanak iten, eta orduan beste ere honekin, hor kafe makina normalen, plan hontan egoten gara. Igual tarteka irakasle gaixon bat, saiatzen da bere jirafateatzen, eta jasotzeu. Jasotzeu, baina, bueno, haizu eskertzeare bai. Orduan, ez dute txarre aiten, ezke gaixok nahiko lan baukean, nik ulertzen dut, kompetentzien zea horrekin izaten ikasteko nahiko lan, bakoitza bere burukin. Orduan ni etorriko naiz, komunikazio ezbortitzeko kupidarik gabeko kupido. Eta orduan hartzet, fletxa, eta venga, zarea bapaten empatikoki, badi joa, lepoa lutzazatu eta da daiten zaio nahi gabe,
bihotza hunditu, eta venga, eta beste bat, baina gero beste batzuk hau ere behar izateu, Egitan, ze badaude batzu, dena maitasuna bizitzan, eta ulertu behar da, a la mierda, horre. Ez, pues oie behar dute olako bat, tarteka, izaka! Aldala ikastetxetik kanpo. Hori bai. Aldala ikastetxetik kanpo, pues lagun hartzen daola, Hortako hau dela lagunak, entzuteko. Ordun horri, zaka! Eta venga, despotrikatu pixkat, horre. Ez, oire behar deula. Ez, nerea. Oi, nahi dunak, ekstra bat batuta. Antxe jumen naiz ni ikastetxea, behar da lekura. Bueno, eta ja. Oixe, eskerrik asko, Nerea, eskerrik asko. Urrena zedea, Jo. Nerea, hurrengoan zedea. Wow. Nota apuntata. Bueno, Nota apuntata. bueno. Nerea, pirokin okupido gabe, liburua eskuratu nahi duenak, nun eskuratu dezake? Bueno, bat gaur bertan amentxe, hor, maian. Eta gainontzean, goratu pantailas beste daudenak ere YouTube bitaz, hor daudenak, aukera iriki dugu 12-tikan ordu bitarte hortan, eskaerak egin nahi dunak, haiekin egoratzen bizkat, bueno, jakemen ez dauden da ezin duten eman, eskaera hori zuzenean egiten dutenean oain ordubik aurretikan, portei gabe, bialduko zaiela korre bidez. Beraz, orain zuzenean, streaming bidez ikusten ari direnak, Bai. Eskara, orain egin dezakete, eta bidalketa gasturi gabe. Porteko gastori gabe. Bai? Eta gainuntzean, nire web horrian, nire amendizabal.eusen, beste materialak dauden bezala, hortikan salmentak irekiko dira, eta gero, zestoan nire potxolo den egongo da, eta nik juten izen lekutan, nire pituxa bezala. Aste honetan, sosketa bat egingo deula, liburu bat sosketatuko dela, beraz, Instagramen ere, kide dienak, hortikan ere saiatu daitezke. Interesa duenak aitzekirik ez daukala. Alde batetik edo bestetik, Nerea, eskuratzeko errestasun guztiak. Nerea, eskerrik asko, liburu aurkezteagatik, eta aurkezpen honekin batera musika, ipuina, hori dena oparitzeagatik. Plazer bat. Hemen zaudeten hoi, etxean zaudetenak ere eskerrik asko, jarraipena egin duzuelako, eta bidean elkarrekin jarraituko dugu, Nerea. Gusto handiz. Beste bat arte. Hala! Nio bai. Ai,